Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Arbizura egingo dugu bidai. Furgoneta hartu eta Nafarroa 1512 taldeko lagunekin elkartuko gara, argitaratu berri duten Askatasuna Haizea diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Kaleko Doinuak. Nafarroa 1512 taldea lagun artean sortzen da. Musika sortu eta abestien bidez aldarrikapenak egitea izan zen elkartzeko aitzakia. Nafarroa 1512 2010 urteko udan sortu zen. Eta, lagun taldiat bildu ginen, nun musika asko gustatzen zakiun. Herriko kastelkartien musika asko haitzen ginduen eta hola, estilo berdinekuek. Eta erabak ginuen, nola behik, zerbeitetan lantzatzia o zerbeitetan hastia. Eta, hasi ginen bizke salseatzen lokalien, geho txirri sartu zen ahotsa bezala, gustetzen zakiola bestia eta hola, gustetuko zakiola bestia. Eta hor hasi ginen laurok, txapa-txapa. Juntetu ginen udabartean lagun hori gaztetxien, eta beti musika arloan eta ibilie gustatzen zakiun eta beti musika zaleak eta horrela, baina segula ez genuen eman pausua musika instrumentu bete ostiana edo jotzen hastiana edo hori. Hole zen, 2010 urtien eta betianik oso afizionatuek musika, oi musika, ez gineak duen inorrek ez jotzen. Eta, hain zuzen, erabaki ginen, ik zer jokok eta ni bateria, nik errezena, ni bajoa. Eta horra seginen joia pixket biltzen, ikerri izan ginen, txirri, jo behan duxo juleni, eta horra seginen, jo aldaketa txiki betzukin, laurok hasi ginen. Eta erabaki ginen ja zerbait, reforzatzea, torduen 2016 urtien, taldia reforzatzen da aritzekin. Eta, 10 urte, bakoitzek behi lan aldaketak, behi ikasketak, behi zera pertsonalak, zeia da. Beti launegat, orduan laguntasunaren soka inoiz ez da usten, eta saiatzen gara elkar guletzen tola, laguntasuna taldearen gainetik dago, eta Nafarroa bukatu behar balitz gui laguntasuna mantentzeko, hoi argi da lagunega denan gainetik. Nafarroa 1512 taldeak Kaleko Doinuak lehentzen ditu. Eta bide horretan street punka edo punkoia dira taldearen erreferentzi nagusiak. Nahiko argi ikusten da gui estiloa zein den. Gui estiloa street punka, kaleko musika da, oi musika. Eta oi musikan ezaugarri garrantzitsuenetakoa nik uste hori dela, gitarra, riff, sencillo eta melodikoik. Guk garei hortan nintzet, betianik euskal musikan baitan eta zera ezberdinak haititu, baina gehien bat oia eta garei hartan arginak gineak oia gustetzen dakiu betianik, oiak eten dio odola bibretzia eta horre esan genuen. Egile esan, gui ezaugarrietakoa da, gitarran gehien bat ritmuek eta progresiuek oso senzilluek dira eta hola. Beha saietzen gala, riffetan o punteilloetan, etia belarritik sartzen dien punteilloek ez, senzilluek beha gelditzen dien himno antzeko riffa batzuk bezala. Gitarran lana, gehien bat nik musika haitzen pasatzen dut eguna, eta burua melodiaz beteta eta melodia hori, azkeneko diskontan saietu nahi, nire estiloa bezala markatzen. Solo melodiko eta azkarrekin jokori bilatzen. Beste rollo ban ere bilatzea musika landuago, pixka bat punk, rock, Kaliforniano asko entzuten dut, eta hango influenzia asko hori dakat, eta hori nahi nuen isladatzea nengo kanpeta. Azkena gitarra horien punk, rock, Kaliforniano horren erotu egiten dit, joko haiek eta hemen hauen joz, hemen esartu beharra daude doinuak. Debeit aldiat jo debei,
gu lehen geixo igual babino, baina beti de politike oso sartu tonduga, eta debeit aldiat tresna gisa borroka ideologikoa eteko. Taldearen kantuek badute hitzetan norabide zehatz bat, memoria historikoa, gai sozial eta politikoak eta herri borrokak nagusi dira ia abesti guztietan. Asiako kantetatik, hasi ginetatik sortzen, beti lantzen dugu, batetik memoria historikoa, rezienteagoa edo bai zaharragoa, eta esan bezala aspektu sozialarekin zerikusia daukatenak. CD hau, diska hau, lan hau egiterako, okerezpanago genituen eginda 30 piko, 40 abesti inguru, orduen egia esan ere, ideia jarri hori sortuntzen zailtzen da. Banakan adibidez tinte duen askatasuna izan ezta, viento de libertad. Euskal Herrian historien debei, gai tipikoa da, hitz eta izenburu tipikoa dira. Gudari egun adibidez debei sortzen duen gertakizun tragiko hori zor genione abesti bat, txikiri, ota egidea adibidez dugu aipatzen, baina, bio batera doaz, eta hortik heldu behi. Irautzaren metxa ere, pixket izan dezagun izango dizien zediontako edo lanoetako abesti politikoenak, erreferentzi egiten du Euskal Herrian historien azken gui askapen borrokan, historia rezentearen nolabait ere altxatze horri, frankismo bete-betien, nola herri zapaldu honek, pixket aurpegia plantatzen hasi zen, hori, zapalkuntza hori. Eta beste bilek, ez seitxuz lanakin, hemen gaude eta matxakatu ezinak debei, hemen gaude pixka bat ere, hoi igual abesti ezain politikoena da ere, pixka hitz egiten duena debei, laguntasunaz, kaleko bizimodu hortaz, pixka gu izan garenaz, evoluzionatuta ere gaur egun garenaz ere, eta hortaz. Ia hartu gabe, kantak egiten hasten ganean, zaigu ateratzen egia esan hitz egitea, amapoletaz, kasi hartu gabe atatzen dakun ozin gai, arazo nazional, o sozial, o genero zapalkuntzak indaka zirkusia, nahiz eta guk gizonak izan. Adibidez, indargorrina, ez? Bereziki sarrekada batzuk eta errepresio gorriña jasan zuen, eta kantoi apoio bisa da, aske debei, altxasukoen afera guzti honetan ere, Adur Ramirez de Aldaren hitzak dira horiek, eta gu historien zehar, mintzat humiltasunakin, gui kontra esanekin, baina saiatu izan gara, kolaboratzen mintzat, kausa justuekin, eta azkenean, meiru ia 4 urte hauetan, ez dakit, 140 kontzertu inguru, emandakoak, gehiago, 150, eta beti debei, behiz esaten pertsona guzti bezala gui kontra esanekin, baina mintzat filosofia hori delarik. Urte hasieran aldaketan nabarmen bat suertatzen da taldean, eta Txirri betiko abeslariak taldea uztea erabakitzen du. Iruñean topatzen dute ordezkoa, Sustrai Berriak taldeko Gaizka abeslaria. Lan honetan koinziditzen du ebei, zuk ongi aipatzen duzuna, Gaizkaren ahots berri bat taldea beti da, kriston aldaketa, igual egon daiteken aldaketa nagusiena. Eta bakoitzek azkene urte asko dira, eta bakoitzak goi arrazoi pertsonalen gatik, ni neuk ere utzi nuen taldea urte batez uste dut, gutxo, jo zortez bueltatu nintzen, eta Ikerrena izen zen pena bat, baina ez egoera zai horren aurrean, eta penakin, baina bere erabaki errespetatzen, Gaizka agertu zen, eta egia esan, koplatu da taldea oso ongi, eta zuk esan duzun bezala, gui nolaiteko estilo emato balin bakagu, mantenituz eta bere aportatzen oso ongi. Izan duzuna, azkenean gitarra bat aldatzen dut eta ez da nabaritzen alako kanbia, baina eske ahotsa taldearen xarma da. Eta beldurra genukan, erabakizunean Txirrik, beldurra genukan, nor gerturatuko zen bere jokaera hortara, bere agotxera, eta uste Gaizkaren sarrerarekin ere salto handia eman dugula.
Bueno, ni Nafarroa 1912 hasi nintzen entzuten 15 urtekin edo, eta bueno, talde asko gustatzen zidan. Hasi nintzenean musikarloan eta, egin nuen talde bat Sustrai Berriak izena daukana, eta duela urte bat gutxi gora bera, etorri zen Raio eta esan zidan, hori, izan nahi duzu Nafarroa 1912ko hurrengo abeslaria? Eta ni geratu nintzen, en plan, ze esaten nahi zara. Eta zian, ze txirri utziko dut aldea, eta zu sartzea pentsatu dugu, eta ni momentu horretan esan nion, orain ezin dizut erantzun, orduan emango dizut nire telefonoa, eta idatzi WhatsApp bat edo, eta geratuko gara egunen batean, eta kontatuko didazue dena ongi. Eta hori, hortik 2 astetara edo, etorri ziren Raio eta Estane Iruñera, eta geratu nireinen herriko tabernan, eta, esan nien 2 aste edo pasa behar nituela pentsatzen, ze azken finean, Nafarroa 1912 talde bat referente izan dudala, eta gogoekin nengoen, baina beste talde bat izan da, kontzertuak, entsaioak, nire bizitza pixkat kuadratu behar nuen. Eta, aukera polita izan da, esan nuen, aurrera. Gineuden egoera batean, erabakia hartu zuen Txirrik Ustearen taldea, nola bitere guk ere ze osatzen erabakia, edo denok utzi, edo aurrera egin behar dugu, abeslari berri bat bilatu, eta gu bertan ere serioago hartu. Azken finean, presentzia gehien daukana talde batean, azken finean abeslaria da, ez? Eta hori da pixkat beldurra ematen zidanaz. Gaizkana hotxa, Ikerrena eta Gaizkana, esan duzagun, antzekotasun aldetik, nahiko hotxola rasgatu makarrak bezala dira, ez da, eta ez dakit nola esan, Gaizkak bakoitzak behi zera Ikerrenak eta Gaizkanak erraz esan da oso ongi kuadratzen zuen gu iritziz Nafarroan, gu izaeran, gu estiloan, gu abesti melodietan, eta Gaizkanak horregatik guteko egoera zai horren aurrien Gaizkan aportazioa eta sarrera izendua oso ongi adaptatu ala eta latza ongi, bai. Denborari galdu gabe 4 kantuz osaturiko lana plazaratzen du taldeak ekainean. Horietako batean, Arkada Sozial eta Deskontrol taldeko Odei Beitiak hartzen du parte. Ematen ginuen denborat, gogo ginazkala Odeiek kolaboratzeko, biarekin onduga, behin ino gehiotan, hitzen eginakan, eta sekula ez da surgitu, eta esan ginuen nik uste guaizela gareia, ez? Gaizka sartua hots berria, 4 kantako epiaten gidu, nik uste momentu politia zela Odei sartzeko Gaizkak imatia, hots rasgatu boide behi antzeko eten du bieta, eta nik uste oso ongi gelitu ala kanta eta jendea oso kontentu daula. Hori, niretzat Odeien abotsa euskal panorama musikarren astakeri bat ibili zait Odeien abotsa, eta beti izan du buruan beraren kolaborazio bat diskoan. Eta hori, azkenean kaotikoko bateria, bere laguna osona eta hola, eta eskatu genio favorezeko berarekin kontaktuan jartzeko. Eskatu genion, etorri ziten Iruñara, egun bat pasatu genuen Kalagarria, eraiekin, eta maitzaia asko zodea. Eta debei musikalki horra adibidez ariz taldekidea gazteixoagoa dena ere, beharrek usteot bazakala kontaktua Odeirekin, tola, eta azkenia da, debei guk bizi guztian zehar beste talde atzukin batera entzun dugun musika, gustatzen zaigun musika, maite dugun musika, referentiak debei,
eta guteko izen zen Kriston Horia, beraiekin grabatzea kantau, eta hemendik eskerrak debei, gai. Fire and Flames eta TAE Records zigiluen lankidetzan. Lau kantuak Iruñan grabatzen dira, Julen Urzaiz soinu teknikariaren gidaritzapean. Hasiera batean, asmoa ere autokoizpenean egitekoa zen, baina azkeneko 2 kontzertuetan Txirriren agurrekoan justo tokatu zen Morten Fire and Flames zigilu alemaneko hori, antzegoela, justo Euskal Herrian zebilen oporretan eta horrela, eta hori kontaktatu genuen da horrela beraiekin zeginez Instagramentik eta tal, eta etorri zen kontzertura, gustatu zitzaion, eta proposatu genion ideia, hori, orain abeslari berriarekin ze proiektu genuen da horrela, eta esan genion, hori, lau abestiz osatutako lan bat grabatzeko asmo genuela, eta hori komentatu zigun, beraiek elkarlanean egiteko preste egongo zirela. Eta modu horretan, hemen TAE Records izan da Euskal Herrian, bide batera, esan genion Pedro Pari ere bai, komentatu genion ideia, eta hori berela bai ez esan zuen, eta bikain. Esan barra dago ere bai, hori lehenengo aldia dela vinilo formatuan ateratzen duguna, orain arte beti diskoan atera dugu, eta hori. Musikazale ontzat eta behintzen ni viniloak eta maite ditudala eta musika eta horrela, zure eskutan izatea zure taldeko lan bat, jai. Hori da, gui estiluen debei, viniloak behi xarma daka, gustatzen dakiun zerbait da, haitzen duguna, eta goa artez gineakaun, gehien bat, zera ekonomikoagatik, behi kostuak alakoz, eta hau sortez, sortu aukera eta pozik. Bai, diseinu aldetik, beti izaten da, ere bai, ematen duz ez, baina ere buruko minak eta ez da erraza. Eta azkenean, hori, Iker Baxerri Altsasuarrari esan genion, eta gozada bat. Lau abesti horiek grabatzeko, aste bat izan genuen. Lehenbiziko bi egunetan raio grabatu zituen bateriak. Gitarrentzat beste 2 egun hartu genituen, baixo eta gitarrentzat 2 egun, eta asteburuan ahotsak. Hurrengo asteburuan arkada sozialekoak eta gertu ziren kolaboratzera, eta hori, aste betean diska ginen. Hoi da, Julenen eskutik eta debei, 13 urte hauetan, guazi ginen solfeo tezer jakin gabe zerotik ikesten, eta noski urteekin nahiz eta txarrak izan, pixket fanga, kalidade aldetik evoluzionatzen, eta hoi, bereziki behi estiloa hoia delarik, hoien murgilduta, eta bai nabaritzen dugu, zuk esan bezala, guk evoluzionatu dugun horrekin eta biharren laguntzakin, disko honek, lan honek, musikalki kalidade aldetik, guretzat kalidade gehiagoak. Oso ongi. Azken finean Julenekin lan egitea plazer bat da. Oso profesionala da bere arloan. Orduan bera badaki igual not altuetan erosoago edo moldatzen naizela. Eta joan ginen melodia batekin, estudiora, eta berak esan zuen, igual hemen igo pixka bat, komodago edo erosoago setzen zarelako, eta, Julenekin artista. Diska honen emaitza oso pozik geratu gara, jendeari asko iritsi zaio, eta hori, jendearen erantzuna ikaragarria izan da. Diskoak disko, Nafarroa 1512 zuzeneko talde bat da. Taldekideek agertoki gainean gozatzen dute gehien. Ikuslegoa parez pare dutenean. Une honetan zuzenekoak eta entxeguak tartekatzen dituzte. Laster etorriko diren kantu zirriborroak lantzen. Gui ezaugarri nagusienetako bat izendua zuzenekoa beti.
zuzeneko indakagun jarrera, dena ematioi, ez, publikoa sentitzia, berotasun hori sentitzia. Zuzenean guk orain arte erokeria transmititzen genuen, ez, lokura. Egaten ginen eta jendea erotuta ikusten dugunean, erotu egiten gara, eta azkenean hori gelditu zaigu, jendearekin hartu eman hori, galagarria da. Gu igual historikamente ez gara izan du talde bat bereziki asko ensaiatzeko, asko zentratzeko ensaiotan, gehiago izan gara talde bat, lagun talde bat, hori da, esan bezala borroka ideologikoeteko ongi pasatzeko ideakin, eta gehiago zentratu izan garena kontzertutan ongi pasatzea, teknikamente milimetrora jotzea baino. Ni gogoratzen ez gainera, nire lehenengo kontzertua Nafarroarekin, izan zela Gaztetopagunean, Elorrion, eta gogoratzen naiz, nengoela flan bat bezala, osea, kagau. Baina, nintzen hauekin bazkaltzen, gero hartu genituen pote batzuk Elorrion, eta esaten zidaten momentu guztien. Lasai egon, hau da sustrairekin bezala, eta hori, lehenengo kanta nahiko deseroso ez, pixkat txiki eginda, baina ja abestiak pasata, gustatu, negoen supereroso, eta eman nuen neuneko una, eta gogoekin. Hora, momentuz zuzeneko eta gozatzen jarraitu nahi dugu, baina nik beste abesti batzun lanketa egiten jasi gara, beste batzuk martxan daude, eta guen hemendik denbora luzera nuna egon garen, baina hurrengo urterako baditugu 2 lan egiteko. Tixi gabe, orain dena du bere zikloa, orduan orain lan honi bere ibilbidea ematen utzi, baina noski, ja. De hecho, hasita gaude zirriborro matero beste egiten, eta helbururik eta mugarik eta jarri gabe, baina hori, zintzuza, pero zin pausua esaten dena, ez? Hori, orain lehenengo gauza, da zuzenekoak disfrutatu, eta urrengo urtera begira, hasiko garela pixkat makina berriz berotzen, eta hori saiatuko gara besti berriak egiten, ja nik sartuko ditut nire melodiak, eta pentsatu dugu, hori, hemendik martxora edo kontzertuak eman, eta gero ja sartzea berriz gure lokalean musika egitera, eta berze ateratzen den.